Esan behar da ikastola guztiak sortu zela herrigintzatik. Hoi argi eta garbi. Eta militantismoz intako lana izan dela beti. Askotan han geundela ere agertzen ziren beti norbait izaten zen, ze aste honetan noa joan behar duzute, ez dakit zein behar da, ez, bere burua eskaintzen zuten. Hoi eskertu behar da, Hoi jakin behar da, ze lan egin zen orduan. Ne inguruan ibili zen jende pila eta hoi dena gogoan hartu behar dira, noski. Hoi, eta bakarka egindako lanik ez da, denak komunitarioa izan zen. Eta Euskal Herri osoan izan da hoi, Esfortzu handiakin, deneako, materiala egin behar baldin bazen, edozer gauzetako, jendian borondatea, hoi ahaztezina da. Harrotasun handia, oso pozik holako proiektuan parte hartzeatik. Euskal Herrirako izan dadila, Eta denan esker onez. Hori, azkenean gu elkartu ginen hemen, Antxoko ikastolak eraikinak, zituen beharrai, begiratuta, baina gure helburua da herrigintza egitea, ikastolaren hezkuntzan proiektu parte izatea, eta gu ikasleoi eta gaur egun guraso bezala, gure lana eskaintzea proiektuari. Bai, azkenean ulertzen dugu ikastola herriaren parte dela eta, herriak, bizitza eta umeentzat lekua aurkitzen duen horretan, ikastolak ere edukiko duela beste 50 urtera begiratzeko aukera. 50 urte ez dira gutxi, berrogeita hamargarren urte hurren honetan, hiru helburu edo hiru ardatz, azpimarratu nahiko genituzke. Lehenengoa da aitortza egitea Orain dela mende erdi, ikastolaren sorreran aritu ziren sortzaile, guraso, familia, irakasle guztiei. Momentu polita dela egin zuten lan guzti hori, eskertzeko, izan ere, ameslari batzuk izan ziren eta ameslari batzuk izatearen ondorioz gaude gaur egun hemen. Beste puntua edo beste helburutako bat, berrogeita hamargarren urteurren honetan izango litzateke, ekarpena. Azken finean, lizeoak 50 urte hauetan badia euskalduntzeko egin duen ahalegina eta egin duen lana, mahai gainean jarri nahiko genuke. Kontsideratzen dugu helburu horrek oraindik, mahai gainean jarraitzen duela eta asko daukagula egiteko euskalduntze horretan. Eta azkenik da harrotasuna, Oso harro esaten dugu, Pasaia Lezo lizeoa garela, ikastola garela eta, oso harro iristen garela, berrogeita hamargarren urteurren honetara.